Bizirautea aldapatua, herri zanpatu batena, sortzen ta sortzen bere burua, berrasmatzen da bilena. Publikoa ta euskara ardatz, duen hezkuntza sistema, herri hau zaintzen eta maitatzen irakatsiko duena. Bien, nola utzi didaten hau dena? Ze desastre, ze desastre, baina, dutxatu zarete, garbi etorri zarete. Zenbat zikinkeria. Oien, eta zenbat jende ni normalean hemen bakarrik egoten naiz, Haupa, kaixo, Itzane garbi itzane naiz. Haupa, zenbat jende. Eske, ni normalean hemen bakarrik egoten naiz, estenatokian, abesten, gauza kontatzen, baina... nola utzi didazuen dena. Nik Xabi Terrerosen bertsoa entzun behar nuen eta etxera, baina zelako... Bueno, ni horrela naiz, Itzane garbitzane, bai. Itzane oso iztuna naizelako, hau bizi, ni ere. Baina bizi, azkar hitz egiten dudalako eta pila bate, nire ama hitz egiten zuen, nire amaren ama, denak superiztunak, denak. Ipuin kontalariak ere, eta ni garbitzailea, Baina iztuna, Itzane, garbitzane. Nola, Itzane? Hori da, bai. Eta zer, gaur ez dago famaturen bat edo galau aurkezteko edo zer? Zakit, Ani Gartiburu edo... Ez, eske nire esan diate aurkezlea orain iritsiko zela, baina... 12 laurden gutxi. Ez dakit, norbaitek aurkeztu nahi du... Ja? Bai? Zuk aurkeztu nahi duzu? Bai? Eta badakizu orain zer gertatuko den? Bai? Kontatu. Zer gertatuko da orain, Zenik den dena garbi utzi behar dute, Zer gertatuko da? Zure arrebak dantza egingo du? Osea, dantza egingo dute? Oi. Klaro, hemen daude. Ni bitartean, estenatokia ere. Hau ere, erdian utzi date. Hau ere nik jaso behar dut? Hala. Hau. Bai. Ez. Hau jasoko dut. Eta joango naiz hau pixkat garbitzera. Bueno, ze gertatzen den hemendik, aurkezlea orduan zer? Ez da iritsi, bale. Maleta bat. Eske, ni pixkat kuskusera naiz, Ez zait normalean gustatzen besteen gauzak ukitzea, baina Eske hemen estenatokira etortzen denean antzerki talde bat edo norbait, hor uzten dituzte bere maletak, bere arropak eta hori, batzuetan pixkat ukitzen ditut, pixkat, baina eske jantzi horiekin eta zegongo da maleta horretan. Ez, Itzane, ez. Hemen mundu guztiaren aurrean, ikusiko dut zer egiten dudan maletarekin. Orduan ez dago aurkezlerik, ez? Egia da niri fokoak eta hori gustatzen zaizkit, Eske nire ama ipuin kontalaria zen, eta nire amaren ama, eta nire amaren amaren ama, eta nire amaren ama, denak. Emakume guztiak ipuin kontalariak, iztunak, beti euskaraz, hori bai. Amona, birramona, toki guztietan gainera, Parkean, sukaldean, parrandan, barra. Hau bizi. Bueno, ez dakit, norbaitek dantzatu nahi du edo zerbait egin? Horatzean? Horatzean badago norbait dantzatu behar duela? Nortzuk zarete, zuek? Amaiuri Kastola.
Eta, dantza egingo duzu edo, zer? Dantza egingo dute. Bueno, ados. Bueno, eskenik maleta hau. Eske ikusi nahi dut, baina... maleta hau gordeko dut zuek dantzatzeko ere tokia beharko duzu, ez da? Bueno, gero erabakiko dugu aber irekitzen dugun edo ez, Ikusten duzuen aurpegietan nahi duzuela irekitzea, Kuskuseroak zaretela ni bezala, ez dakit, aurkezle lanak egingo ditut, pixkatere, denetarik egiten dute berdin zaita aurkeztu, modeloa izan, garbitu, denetarik abestu ere, ipuinak kontatu, tokatzen zaidana, nire amak beti esaten zidan, zuk hitzane nahi duzuna izango zara, hitz jari horrekin. Amaiur, prest zaudete? Bai, zu ere prest zaude? Gogoekin? Orain egingo dudantza zure arrebak? Bai, badago hemen ume bat oso urduri dagoena, eta oso emozionatuta, beraz, Amaiur ikastolako ikasleak igo zaitezte gora, mesedez? Bai? Kaixo, nietorriak, Ai, begira ze majoak denak hor jantzita. Ai, ze majoak, zer da diskoteka bat edo zer montatu behar duzu, Hoize ongi ze festa. Nik, bitartean maleta gordeko dute. Ez dut irekiko, lasai. Ez zait niri bestean gauzak ukitzea gustatzen. Uzten badidazue hortik gordeko dut, bai. Venga, ongi pasa eta asko dantzatu, bale? Bai, nola zen nire izena itzane? Garbi itzane. Venga, hala, musika! Izultzen bada maitia jakin merez izan duela oso bat borrokan utxiaren kontra korrika dordoka atera punxa litoka emekiko azikatzen arroka eta zenbat gau egon garen zeru adi galetzen jakin gabe erantzuniko tenden eta galdetzen hasi aurretik zergaitik jarraitu Gogoratu daiki duguna Gure maitasunarekin Ta muga hortzen ganetik Urrengo gantzazurekin Ospatu dezagun maitia Berriz aurrera elgarrekin Denok batera segi dezagun gure bidea Euskaraz nahi ditugu orain gure azterketak Elkarlanean arituz lortu dugu aldaketa Orain besta egiteko momentua iritsi da Zuk ere egin dezakezu Jatsa egia garatzeko Trago batetan dezakegu Dena giroan txartzeko Hizkuntza dezagun bihotzetik salbatzeko Galdetzen hasi gaurenik Zergatik jarraikurenik Gogoratu daiki duguna Gure maitasunarekin Ta muga hortzen ganetik Urrengo gantzazurekin Ospatu dezagun maitia Izena Azken gantza izango
ze artista. Ze artistak, Jo, orain oholtzara igotzea artista hauen ondoren, bueno, jo nola utzi daten dena, Zapata garbitu hona igo baino lehen. Aiene. Ui, eta maleta non utzi dut. Ireki dut pixka bat, Baina oso gutxi. Aterako dut eta ikusiko dugu abezer dagoen barnean. Bai. Ze kuskuseroak, Ai, a ber zer dagoen maleta, a ber, hemen utzi dut. Pixatzen du, Norena izango da. Ai, ze emozioa, zuena ez da, ez? Ai, ama. Aizu eta aurkezlea oraindik ez da iritsi? Ez da iritsi? Jo, agian berea da. Irekiko dut. Venga. A ver. Ala. Zer, ohar bat. Paper bat. Itzane. Niretzat. Bizitza osoa daramazu eszenatokian. Hori egia da, baina beti utxik. Gaur aukera daukazu aurkezle izateko. Ze emozioa. Aurkezlea ni, ala. A ber, hemen uste dizugu eskaleta. Hori da gauzen ordena markatzen duena. Eta eman beharreko informazioa. Eta kamiseta ugari. Kamisetak? Ez dut ulertzen. Lortuko bazenu baten bat saltzea ongi legoke. Hala, milaka kamiseta ditugu, eta takonerako jaian salgai egongo dira. Eskerrik asko favoreagatik sortzen elkartea. Osea, orain ere kamisetak saltu behar ditut? Kamiseta saltzaile ere? Aber, ze kamisetak? Oi, ama! Oi, ze politak, begira, taia guztiak, kolore guztiak, urte guztiak, ze dira sortzeneko kamisetak, baina agian 1900 urtekoak, baten bat. A ber, ai ama, bueno, denetarik egin behar dut, ez da urkezle kamiseta saltzaile, bani, hemen nagoela, lehen esan dizuedan bezala, nire ama, nire amona, nire birramona denak, historia kontatzen zituzten, hau banatzen zuten gure kondaira, gure historiak, eta, nire amonak beti ipuin bat kontatzen zidan. Eta kontatzea gustatuko litzaidake, inporta ez bazaizue, bai, agian baten batek ezagutuko du, ze ipuina nahiko famatua da. Eta ipuinak horrela dio, izenburua da, zaunkarik egiten etzekien txakurra. Baten batek ezagutuko du, ipuina famatua da. Baina zuen laguntza ere beharko dut ipuinan parte hartzeko, lagunduko didazu, Bai, ados, begira, bazen behin, herri txiki batean, txakur bat. Txakurraz aparte beste animalia asko zeude, olioak, oliarrak, denetarik. Baina txakur bakarra zegoen. Eta izue txakur horrek etzekien zaunkarik egiten, bai gauza arraroa, ez? Ze txakur gehienek edo guztiek zaunka egiten dute, bai ala ez? Honek etzekien, eta herrikoek egunero iseka egiten zioten. Begira ze txakur arraroa. Ez daki zaunkarik egiten. A ber, txakur, zaunka egin. Ez daki, ze txakur arraroa. Egun batean telebistan agertuko zara. Txakurrak ez zuen ulertzen zergatik zaunka egin behar zuen.
Noski, herrian ez zegoen beste txakurrik berari zaunka egiten erakusteko, orduan bat txakurra saiatzen zen, baina ez zitzaion ateratzen. Orduan egun batean, laguntza eske joan zitzaion bere laguna Ollarraren gana. Ollarra, lagundu, mesedez. Hora gertu zen Ollarra. Kaixo, txakurtxo, zer duzu? Ai, Ollarra, mesedez, zure laguntza behar dut, ez dakit zaunkarik egiten eta ez dit inork erakusten. Lasai, hori oso errezadanik txikitatik egiten dut. Begira, kikiriki! Edo euskaraz, kokoriko! Eta txakurrak aiama, nola ikasiko dut nik hori egiten? Oso zaila da hori niretzat. Eta Ollarrak orduan esan ziona, errepikatu nik esaten dudana. Orain zuek errepikatu horrela, kiki! Oso ongi. Kiki! Kikiriki! Kokoriko! Hala! Venga txakurtxo hala, praktikatzera. Eta Ollarrak alde egin zuen, horrela erakutsi zion, eta txakurrari hainbeste kostatzen zitzaion. Saiatzen zen, baina zitzaion ateratzen. Gauza berri bat ikasten dugunean ze gertatzen da batzuetan gaizki ateratzen zaigula, ez da? Txakurrari horrela gertatzen zitzaion, mendiaren puntara igotzen zen, saiatzen zen, baina kakoriko kukakikaka! Desastre hutsa egiten zuen. Hurrengo egunean berriz ere praktikatzera. Kakikorrukikakokoko! Itxusi ateratzen zitzaion. Baina azkenean hainbeste praktikatu zuen, egun batean eder eta polita ozenki atera zitzaiola. Kikiriki! Kokoriko! Hain polita, hain ederra, hain ozenki egin zuen, urrutian zegoen azeri batek ere entzun zuela. Eta azeriek zer jaten dute badakizue, ez? Olioak eta Ollarrak. Orduan azeriak urrutitik pentsatu zuen. Hor dago nire merienda. Ai, berriro Ollar hori entzuten dudan. Zuek, kikiriki. Kokoriko, oso ongi. Mendiaren puntan dagoela uste dut. Gaur badakit zer bazkalduko dudan. Ea berriro entzuten dudan. Horratzean dago. Baina, txakur bat da! Aizu txakur, non dago nire Ollarra, zujan duzu edo zer? Ni? Ez, nik ez dut Ollarrik jaten, ez? Ni ariketa batzuk egitera etorri naiz, praktikatzera, zaunka egiten ikasten ari naiz. Zaunka egiten, ja. Ea nola egiten duzun. Eta txakurrak orduan zer esan zuen. Kikiriki! Kokoriko! Eta azeria. Txakur bat kikiriki egiten. Erotuta gaude. Eta barrez lehertzen joan zen. Txakurra gaizki sentitu zen noski. Gutaz barre egiten dutenean zer gertatzen da, gaizki sentitzen garela. Orduan noski joan triste horrela. Goibel zi joan triste. Eta orduan bere laguna Kukua agertu zen, Kukua beti bezain alai. Oi, kaixo txakurtxo, zer duzu? Ai, Kukua, begira, ez dakit zaunkarik egiten eta ez dit inork erakusten eta gainera barre egiten didate. Lasai, zenik txikitatik egiten dut, begira, errepikatu nik esaten dudana. Kuku. Hala, txakurtxo, praktikatzera. Eta Kukuak alde egin zuen, eta txakurra berriz ere, mendiaren puntaraino igotzen zen. Saiatzen zen bai, baina hasieran zer gertatzen zitzaion berriz gauza berri bat ikastean gaizki egiten zuela. Kakirrokuki kakakaka. Hurrengo egunean berriz ere,
mendiaren puntara igo, eta kakikorruki kakakaka, gaizki, azkenean 10 egun praktikatu ondoren, primeran atera zitzaion. Aire hartu zuen eta bota zuen fuerte. Kuku, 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 kuku. Hain polita, hain ederra egin zuen, urrutian zegoen ehiztari batek entzun zuela. Txan. Hortik entzun dut kukuaren soinua, Badakit gaur, zera falduko dudan. Ea berriro entzuten dudan. Mendiaren puntan, ez da? Haren bila joango naiz. Ea berriro entzuten dudan? Bai, sasi hoien atzean. Ia! Pam! Non dago nire kukua? Eta txakurrak zer egin zuen? Ziztu bizian atera zen korrika eskerrak, ez zion tirorik eman. Eta txakurrak pentsatu zuen, aizue. Ehiztari hauek ze txotxoloak diren, eta zer gauza entzun eta tiro egiten dute. Ai! Eta txakurrak ez zuela ezer ulertzen, zela hilarre berde batera iritsi zen eta han zegoen behi handere abelarra jaten hola. Tolon, kaixo, txakurtxo, begirazte belar goxoa dagoen hemen, Hoi, kaixo, behia, bai, begira, niri ez dit belarrak lagunduko, nik zaunka egiten ikasi behar dut eta ez dit inork erakusten. Eta behia, lasai, hori oso erreza da, nik txikitatik egiten dut. Mu! Ai, eskerrik asko behi Anderea, baina nik ez dut mu egiten ikasi behar, nik zaunka egiten ikasi behar dut. Ze tontakeria. Eta zergatik ezin duzu ere nire hizkuntza ikasi. Ai, ba egia da, arrazoi duzu? Egia da, badakit, mundu osoko animalia guztien hizkuntzak ikasiko ditut. Bai, horixe egingo dut eta horrela mundu guztiko txoko bakoitzean lagun berriak izango ditut, eta nire hizkuntza ere mundu osotik zabalduko dut. Ideia bikaina bai baina lehenbizi, nirea praktikatu beharko duzu horrela egiten da. Mu! Eta txakurrak horrela egin zuen, bai. Mundu osotik ibili zen, animalia guztien hizkuntzak ikasten. Bai, horri esker munduko txoko bakoitzean lagun berri bat egiten zuen. Eta azkenean badakizu ez gertatu zen. Herri txiki batean nor ezagutu zuen, aber. Txakur bat eta azkenean zer gertatu zen. Zaunka egiten ikasi zuen, eta hala bazan edo ez bazan. Eta atera dadila gure herriko plazan. Bueno, begira, kamisetak gogoratzen zarete? Begira, estiloak, kotoizkoak, onak, kilometro zero, Zuek pentsatu, gero. A ber, orain zer. Eske gustatzen ari zain niri hau, holtzan igotzea, fokoak, nire birramonak ikusiko balu, zeharro egongo litzateken hemen bere historioak kontatzen, Bueno, a ber, zer datorren. Orain San Francisco eskolako umeak datoz, LH bigarren mailakoak. Eta, zer egingo duzu ere? Kantatu, dantzatu? Dantzatu eta kantatu ere? Bueno, igo daitezela, San Franciscoko ikasleak.
Kaixo, bai zuek antolatu lasai, nik ere, mikrofonoak ere nik jarri behar ditut, ez? Jo, mikrofono jartzaile, kamiseta saltzaile, aurkezle, garbitzaile... Denetarik, nire amak arrazoia zuen. Orain mikrofonoak ere, a ber... A ber, hau, hemen erdian, itxoin, oso altu dago, hau, ez zarete iristen, a ber, pues jaitsiko dugu egila. Horrela? Hobeto? Bai, bale. A ber, azkena falta dela, barkatu eskeni, bueno, soinu teknikaria ez naiz baina izan daiteke ere. Prest? Utzi dela garbi, Ez zazue dena zikindu. Ikusi du zapatilla horiek. Bueno, aurrera, San Franciscoko LH bigarren mailakoen ikuskizuna. Aupa!
Bai, salau artistaz beteta daukagu ez da bizdergatik nagoen ni aurkezten. Edo zein umek egin lezake. Bueno, gogoratzen dituzue kamisetak, ez da? Bueno, orain iritsia momentua, Orain bai, orain bai. Ze gainera bururatu zait, pentsatu dut aberitzane. Irudimena baduzu, nola salduko dituzu alik eta kamiseta gehien. Hasieran pentsatut, igual nik jartzen baditut, hemen pase de modelos bat egin, baina total ni ikusteko, denbora guztian ni ikusten zaudete orduan. Pentsatu dut agian norbaitek desfile bat egin nahi duela. Kamiseta hauekin, badago norbait hortik. Ui, Amaiurrik Kastolakoak, ze, animatuak. Bai, egin nahi duzue desfile bat, eta kamiseta guztiak erakutsi. Badago beste bolondresen bat, agian, ez dakit helduren bat, aitatxo amatxoren bat nahi badu, kamiseta bat jantzi, ez? Ez? Bueno, etor zaitezte, ez? Etorri, begira, bueno. Ikusiko duzue, modelo, kolore... A ber, bueno, urdinak, berdeak... Denetarik daukagu, Kaixo. A ber, itxoin hau antolatu behar dugu, a ber. Bueno, milaka kamiseta, begira. Begira zu, hau, begira, fosforito. Nola duzue izena zuek? Alaia, nola? Telmo. Irati. Julen. Maren. Eta Mia, txalo bero bat. Bolondrez hauentzat, begira. Tori, zuretzat, pizkata handiak dira, baina lasai. A ber, hau urdina, hau zuretzat, venga. Venga, jantziko dugu horrela gainetik. A ber, beste bat, kolore desberdinak zuek ere ikusteko, Gero nahi baituzue ukitu edo kotoizkoak dira. Kilometro 0. Tori. Venga, gorria. Nori falta zaio, urdina, 2 urdin ditugu. A ber, desberdina izateko. Venga, eske txuriz jazoazte, txuriz, klaro. Venga, berde hau. Oi, ze politak. Bueno, nik ere jantzi beharko dut bat, ez? Orduan begira, egingo dugu super desfile, bale? Egingo dugu hilara bat, ni aurrean, eta zuek atzean hilara batean hortik pasillo bat egingo dugu. Bale? Eta zuek ni bezala, aber nik zein jantziko dudan. Venga, pues hau adibidez. Txe, honek ez dauka marrezkirik, aber, sortzen. Ez eman kamiseta bat, non ez duen ez jartzen. Ze desastre, justo aukeratu dudana. Ai ama, hau ez zait balio. A ber, hau bai, ez? Hau jantziko dugu eta egingo dugu pase modelos. Falta zaizkit, eguzkitako betaurrekoak. Ze pena, ez? A ber, bai, ez? Prest gaude? Zuretza, zaudela molon. Venga. Bale, pues hemen egingo dugu hilara bat nire atzetik. Venga, postura bat jarriko dugu hola. Bale? Eta orain, musika, mesedez. Ni bezala, Geldi, postura, alde batera, kaixo, beste aldera. Eta nire atzetik, venga. Ongi ikustea begira, kamiseta politak, modernoak, erakutsi, eta buelta erdia eman. Hemen erdira. Hola, ni bezala, baina ni bezala, tope. Garela modeloak. Kamisetak, merke, 2 euro, 3 euro. Eta hemen eskaileretan egingo dugu azken argazki bat, horla modelo bezala, geratu. Hementxe. A ber, sortzen taldea. Sortzen outfit. Bai, kendu dezakezu, zelako beroa pasa dute, kendu nahi dute kamiseta. Bueno, hori eskerrik asko, modelo hauek eskerrik asko ez dakit betaurrekoak norkutzi dizkit. Mila esker.
Bueno, ikusi duzu, ze kamisetak, politak, Gero denak erostera, begira, hemengo bakoitzak bat erosten badu, nik uste dut ez, apainau. Bueno, begira, jakendu dituzue denak? Bueno, eskerrik asko eta txalo bero bat. Dena den, ezagazteko, zuek ezagazteko, hemen jarriko ditute, en plan esposizioa, merchandising. Begira, oize politak, begira, bueno. Ez dute izerdi asko egin, lasai. Motza izan da desfilea, hor ditugu, Gero, jaialdian, takoneran, aber iristen naizen, zekar orain, zuek kale jiran joango zarete eta ni hemen garbitzera, ez? Garbitu, aurkeztu, kamisetak saldu. Bueno, hemen dituzue gehiago, Gero behar baituzue eskatu, eta komisioan niretzat, venga. Bueno, a ver, nire eskaleta. Haien ez erekin jarraitu behar dugu orain. A ver. Ui, kamiseta. Ez, baina usten dut, Berdin du baina mentxek, daukat. A ber, zer datorren orain zekaro, azkenean tokatu zait. Eta memoriaz ez diteman, ikasteko. A ber, zer dion hemen? Bai! Orain Bernat Etxepareko ikasleek egingo dute ikuskizun polit bat. Beraz, aurrera Bernat Etxepareko... Ui, ze altu. Aurrera Bernat Etxepareko ikasleak, ni pentsatu dut igual beste kamiseta bat probatuko dudala bitartean, bale? Ze igual niretzat ere, hor zaudete, Bernat Etxepare. Hortik daude. Zakit baina zerbait misteriotxua prestatu hemen dute, Bueno. Aupa. Bueno, horrela, mikrofonoak horrela ongi, bai? Ados, aurrera zuen ikuskizunarekin. Izaki herri basati ikusten baduzu abisatu, bai? Ara zenago! Ez duten zuten? Ta, non dago? Hortik? Handik? Batzen handik. Ez dugu ikusten! Euskal Herriko inauteriak aintzinako ohituretan eta errituetan oinarritzen diren ospakizunak dira. Neguko zikloa amaitu eta udaberriaren etorrera ospatzen da. Bai, horrelaxe da. Adibidez, Zuberako maskaradak urtarrietik apirilera ospatzen dira. Herriz herri festa handiak egiten joaten dira.
Musika, dantza, antzerkia, gauza pilo bat. Eta gainera bi talde nagusi. Beltzak Basatiak. eta gorriak, dotogeak. Eta zer diozue Iturengo eta Zubietako joaldunei buruz? Joaldunak soinuz betetako joaerak daramatzate, eta erritmo jakin batekin jotzen dute herri batetik bestera. Bai, horixe, larruzko jantzia, kapelak eta estoen bustanez egindako izatxak daramatxate. Normalean, Ituren eta Zubietan urtarriaren bukaran egiten da. Eta lantzeko inauteria, Ultzamako haranen ospatzen da. Mielotxin, erraldoi mitologikoa plazara eraman eta su ematen diote. Bertan, ziripot, zaldiko eta txatxak daude. Niri aldiz, oraintxe, Oiartzun gaintxixoak burura etorri zaizkit. Kontuz, pertsonai basatiak dira. Urtean behin, menditik jetxi eta Oiartzungo kaletan zehar, dantzan eta jendearekin jolasean aritzen dira. Altxasu, han, momotxorrak agertzen dira. Su eta kearen artean adar luzeak, ardi larruzko bizkarrekoa, zintzurrak eta sardarekin. Kalez ibiltzen dira, herria girotzen eta laitzen. Aiba, ez ahaztu unanongo mamusarroak. Herriko kaleetan ibiltzen dira. Herriko bizilagunek izutzen eta humorez betetako giroa sortuz.
Oraina ta geroa pasioz goxoki, lur diskriminatu hau lantzeko bitoki, antzokiak marraztu ondoren egoki, sorginta intxisuak bezalaxe goki, antzokiak marraztu ondoren egoki, karrikak bilakatu ditzagun antzoki. Haiene, ze arrazoia, eske nolakoa garen euskaldunak, berdin zaigu dantza egitea, bertsoak, kontua kontatzea, haiene, ze gozada. Eta gaurko jaira joango zarete, ez? Joango zarete bai ala ez? Hombre, nik espero dut hau guztia garbi eta txukun ustea, baina, bai, gustatuko litzaidake, zuentzat, nire amonak idatzitako olerki txiki bat irakurtzea, motza da, badakit oso iztuna naizela, eta ia bukatzen joan behar gara, kamisetak, begira, laranja orain. Bueno, nire amonak behin olerki bat idatzi zuen, eta nola, gure familian euskararen maitaleak izan gara beti, pentsatzen duzuek ere, bestela ginatek hemen egongo, nire amonaren hitzak, gure hizkuntza, gure altxorra. Euskara da gure altxorra, etxeko txikien lehen hitza, amaren kanta, aitonaren kontu, parkez parkeko, barrea eta bizitza. Ez da hizkuntza arrunta, ez. 1000 urtetik gora ditu. Eta oraindik ere, bihotz biziz gure artean dabil, une oro, gurekin. Egunero erabiltzen dugunean, handitu egiten da gure hizkuntza. Eta haur batek, kaixo, esaten duenean, mundu oso bat pizten da barruan. Eskolan, kalean, dantzan edo jolasean, euskarak batzen gaitu guztiok batera. Txikiak eta handiak, guztiok lagun, euskaraz bizi gara pozaren harira. Zaintzen dugun hizkuntza da, maitasunez eta irriz betea. Eta denon artean zabaltzen dugu, egunetik egunera, eskuz eskuz eta betea. Nire amonatxoa, Bueno, hitz hauekin ja agur esan behar dizuet, ze hau bukatzen joan behar da, nik dena garbitu behar dut, eta hemen ja ezin zarete geratu. Beraz, gonbidatzen zaituztegu gaur takoneran, egun ederra pasatzera, euskaraz gozatzera, dantza egitera, jolastera, gauza pila bat izango ditugu. Eta orain bukatzeko, Hortzadar taldea izango dugu hemen dantzan, eta amaitzean denak haiekin kale jiran takoneraraino joango gara. Joango zarete zenik dena garbitu behar dut, kamiseta guztia jaso. Eta gero, badakizue kamisetak erosi, Erosi, eskerrik asko orain bai agurra emango dizuet. San Francisco, Amaiur, Bernat Etxepare, Xabi Terreros, Hortzadar dantza taldea, Nafarroako antzerki eskola eta sortzen elkarteari kultura eta euskararen egunero lan egiteagatik. Jakin ezazue 2019tik ezin izan dugula gaur ospatuko dugun jaia behar den bezala ospatzea, baina gaur bai, gaur eguna iritsi da, segi dezagun antzokiak eta kaleak euskaraz eta kulturaz betetzen, eskerrik asko guztioi bihotz-bihotzez, eta egunaz asko disfrutatu, gora sortzen! Orain! Aurrera Hortzadar dantza taldea.
ospa hemendik dena garbi utzi behar dudala, garbitzaneka guztia bukatu behar du. Benga, orain kale jiran gonbidatzen zaituztegu, egun zoragarria pasatzera, jarraitu euskaraz bizitzen, eta eskerrik asko!